Bueno, nendi sindikatuaren posizionamendua egitea gokutu zait Parisen aste honetan burutzen ari den goi bileraren inguruan. Esan beharra dago, sindikatuak mesfidati eta ardura hartzen duela Parisen burutzen ari den goi bilera hau. Izan ere, bertan parte hartzen duten gobernuak giza komunitate askoren natur baliabideen eta langileon eskubideen zapaltzaileak dira eta gobernu horiek betetzen dituzten helburuak ez dira langileon eta herritar gehienon helburuak, baizik eta hori irabazteko irabazi asmoko boteren helburuak bultzatzen dituzte. Kapitalismoa ez da gai bizitza erdigunean jartzeko, ez da gai bizitza eta zuzentasun soziala erdigunean jartzeko eta hori aurrera eramateko, guztiz kontrakoa, hain da sistema injustoa zein etengabe hasi beharra daukan eta etengabe aste hori guk badakigu ezinezkoa dela baliabideak gorkak azaldu bezala mugatuak badirelako. Munduko agintariak orain arte ere bildu izan dira alako goi bileretan, Parisko hau 20. aldia da horrelako bilera bat burutzen dela, eta honetan egin beharra dutena da Kioton hartutako erabakiak berretzi egin behar dituzte, baina Kioton hartutako erabaki horiek ez nahikoak izan ziren, ez ditu bere helburuak bete, eta gainera esan beharra dago protokoloa bera ere ez dela batera eraginkorra izan. Esperantza gutxi daukagu beraz gailur honetan ere jarrita, eta gure ustez bertako interesak, gailur honen interesak urrun daude gure ongizatetik, gure osasunarengatik, gure oinarrizko eskubideetatik eta baita naturaren eskubideetatik ere. Ez hori bakarrik, ez dago Parisera joan beharrik. Jakin badakigu zeintzuk diren hartu beharko lirateken erabakiak, baina esan bezala esperantza gutxi daukagu erabaki horrek hartuko direla. Izatez borondate politikoa beharko lirateke horretarako, eta ez dago borondate hori momentu honetan behintzat han ordezkatuak dauden gobernuek beste interes batzuei begira daudelako, botereari begira daudelako eta banka handiaren begira daudelako. Baina ez dago horretarako Parisera joan beharrik, berton ere aspaldiko egunotan eta goi bilera bukatu arte ere gure ordezkari instituzionalak autopropaganda ikusten ditugu egunotan. Urkulluren eguneroko adierazpenetan ikusten dugu hori. Urkullu kaotan dabilena zurikeria eta itxurakeria baino ez da, eta errealitateak egunez egun adierazten dugu beraien erabaki politikoak beste alde batetik badikoazte dela. Atzetea ipatu gorkak aurretik, atzeteaz gain aurrekontua orain aurkeztuko duten aurrekontu horretan zertara bideratu beharko lituzketen partidak guk argi daukagu, partida horrek gorkak azaldu bezala frigorifikoan gordeak dauzkate, eta beste alde batetik HTT-aren obrak aurrera eramateko partidak aurrera daramazte jendarte osoaren ekonomia eta egoera hipotekatuaz. Ez hori bakarrik, beraien interesak, Petronorren interesak, Iberdrolaren interesak badira, eta bide horretatik doaz. Hartzen dituzten erabaki gutxiak egunero edabideetan saltzen dizkigute, desinformatu egiten gaituzte,
eta hori saltzen badigute ere, pues guk ezin dugu horretan erori eta ezin gara engainu horretan erori. Egoera benetan urgentea da, hartu beharreko erabakiak lokalean ere berehalakoak dira eta hori aktibatzeko, hori horrela ez gertatzeko, ba nahitaezkoa da halako areketak sindikalgintzatik egitea eta beste eragile sozialekin batera ba asteburu honetan mobilizatu garen bezala mobilizatzen jarraitzea, ba hori destapatzeko eta egiak benetan indarra irabazi dezan. Gure esku baleude pertsona eta bizitza erdigunean jartzen ditugun on esku baleude Parisen hartu beharreko erabakiak, han hartu beharreko erabakiak guztiz bestelakoak izango litzateke. Hau da, sistema errotik aldatu beharko litzateke eta ez partzeatzen jarraitu. Benetan, badakigu zeintzuk izan beharko lirateken hartu beharko erabakiak, baina erabaki horrek hartzeko borondate politikoa behar da eta guk gure hurbilan ere alokorik ez daukagu. Parisen hartuko diren erabakiak beraz dagoeneko esan dezakegu kadukoak direla, ezin dugu oinarritzen jarraitu gure ekonomia erregai fosiletan, horrek laburrera begira ameldegira garamatzalako. Gu labetik sarri aipatu dugu horrelakoen aurkariak garela, frackinga bezalako teknikak legez kanporatzearen aldekoak garela eta guk beste sektore estrategiko batzuen alde egingo dugula, arrantza sostenigarri baten alde egingo dugula, nekazaritza ekologiko baten alde egingo dugula, hurbileko merkataritzaren alde egingo dugula, horrelako neurriak hartzera goazela, hori dela benetan aldaketarako bidea eta bide bakarra, eta bide horretatik jarraitzen ez badugu, amildegiarekin laster uste baino lehen aurkituko garela. Aurpegiratuko digute jendea beldurtzen gabiltzala, baina ezke datuek horrela adierazten dute, eta benetan neurri honek urgentzia sartzen ez baditugu, amildegiarekin uste baino lehen aurkituko gara. Labek aterabidea ikusten du. Aterabidea ikusten du eskubide sozialen kartan jaso dugun eta ariketa demokratiko bat eta zabal bat eginez hainbat eragileen artean osatu dugun karta sozial horretan, gure tresna horretan jasoak diren naturaren eskubideak markoa araugilean txertatu beharrean ikusten dugu aterabide bakarra. Esan sarri izan dugu baditugula alternatibak, aldaketarako bidean jarri behar garela eta aldaketa bide horretan berme bakarra gutxieneko hoiek marko araugilean eta produkzioan eragitean eta erakundeetan eragitean ikusten dugu. Horretarako guztiz beharrezkoa da gainontzeko eragile sozialekin, gainontzeko eragile sindikalekin eta baita patronalarekin eta beste botere guztiekin batera gutxieneko akordioak lortzea eta hori presio hori egitea gure esku baino ez da egongo. Uste dugu bide honean bagoazela, nahi baino astiroago, sindikatuan adibidez uste dugu zentroan jarri beharra dauzkagula naturaren eskubideak eta horretatik urrun gaude momentu honetan, baina horretara bideratuak bai egia da. Uste dugu prozesu sozial horretan sakondu beharra daukagula, urgentzia bezala markatzen dugu prozesu horretan sakondu beharra, balioan jarri behar dugu bai karta sozialean jasotako eskubide guzti horiek, baita alternatibak baditugula prozesu sozial honen hasieratik esaten bagabiltza eta alternatiba horren izpilu edo urriaren 24ean Bilbon osatu genduen alternatiban egunean jarri genuen lokalean baditugula hainbat alternatiba, kasu beterako Gorkak ere aipatu du kotzearen erabilera dela eta
ba halako adibideak milaka egiten ari direnak, egingarriak direnak eta iraultzaileak badirenak gure herrian egiten dira eta aurrerantzean ere egin beharko dira, adibidetzat hartu behar ditugu eta bueno, pues ariketa horrek horretarako balio izan zuen, ez? Zer egiten ari garen kopiatzeko eta erreproduzitzeko beste toki batzuetan eta herrialde batzuetan ere, beraz esan dezakegu astiro baina bagoazela bide honean, naiz eta oraindik ere gaur bezalako ariketak egin behar ditugun, alako hausnarketak egin behar ditugun, izan ere lana eta natur baliabideak batzen diren gunea lana bera badelako, beraz langileok badugu horretan zer esana. Esan bezala, ba hori, eragin beharra daukagu produkzio guneetan eta erakundeetan, horretarako beste sektore guztiekin batera, bai, beste sektore guztiekin batera erabaki beharrak daukagu, erabakiak gure gain egon behar dira eta erabakien jabe izan behar gara. Gu ez bagara erabaki horren jabe, etzaia izango delako eta etzaiaren nahiak eta helburuak beste batzuk dira, zurikarietan arituko badira ere, azte honetako irudiak bai Parisen eta bai Hurbilen, Eusko Jaurlaritza bera, zurikeria horietan ibiliko dira eta emango duten irudia beste bat izango da, ez errealitatearekin bat da endatorrena. Zeren aldekoak eta zeren aurkariak garen argi daukagu. Gu gure osasuna eta ingurumena zaintzaren aldekoak gara, baina beti ere aurre egin behar diogu inposatzen diguten guzti horri. Gure lehentasunak argi markatuta dauzkagu, energia alorrean adibidez bere garaian Lemoiz itzi genuen eta orain garaina iztea urgentea dela deritzogu. Mugikortasunari, bueno, parkatu, eta perton Araban egonda aipatu beharra dago eta uste dut gero kideren batek hobeto ni baino hobeto azalduko duela, frackingaren teknikalen esan bezala legez kanpuratua izan behar dela baderitzogu. Kantauri itsasoan hidrokarburirik dagoen edo ez ikertu ere ez dugu nahi egin. Horretarako eta bide horretan beste eragileekin batera esan dudan bezala egin behar dugu bidea. Kasuetarako Kantauri itsasoan hidrokarburirik dagoen edo ez ez ikertzeko alegazioak ELA sindikatuarekin batera labek aurkeztu izan ditu eta oraindik ere erantzunaren zain daude eta erabaki horiek hemendik urrun hartzen dira, Madrileko gobernuak hartzen ditu, beraz gure kostaldearen inguruan, gure arrantzaren inguruan eta bertako biodibertsitatearen inguruan Madrilen hartzen dira erabakiak. Kanariar uharteetan adibidez halako teknikak ez aplikatzearen inguruan gobernuak bera ere aurka posizionatu zen, Eusko Jaurlaritzaren posizioa zoritzarrez bestelakoa da. Mugikortasunari dagokionez abiadura handiko trenaren aurkariak gara eta hori da gazteleraz esaten den bezala gure gobernu honen punta de lanza, baina ez beharra daukagulako, baizik eta beste interes batzuk badauzkalako, bere enpresari lagunei obrak lizitatzea hain zuzen ere. Hondakinei dagokionez errauskailuen aurkariak gara, badakigulako ze kutsadura maila sortzen duten eta zen kaltegarriak diren gure osasunarentzat. Baina ez gara noski ezezkoan geratzen. Guk esan bezala aldaketa nahi dugu, aldaketa horren bidean alternatibak baditu eta sarri aldarrikatu dugu eta oraintza aipatu dudan abiadura handiko trenaren aurrean adibidez exigitzen dugu
zer sozial bat, ikerketa sozial bat egin dadin, Ekopoli eskatu diogu eta Gorka ere horretan lanean dago, ikerketa serio bat gaurko diagnostikoaren inguruan, eta herritarrei langiloi galdetzea exigitzen dugu halako horra bat aurrera eraman behar den edo ez. Horren aurrean gure ustez mugikortasuna oinarritua egon behar da komunean eta publikoan, garraiobide komunitarioen aldekoak gara. Energiari dagokionez eta hemen aipatu beharra dago energia pobrezia kasu baterako, gure administrazio gutxi batzuen eskuetan uzten dituzte zer hau, negozio hau gutxi batzuen eskuetan uzten dute, eta horrela azken urteetan fakturak gora eta gora baino ez du egin, berotasuna eta energia gutxieneko eskubidea izan beharko litzateke, hori gabe gorputzak gezutu egiten direlako, gure ongizaterako guztiz beharrezkoa delako, hori bermatua egon beharko litzateke eta administrazio publikoaren esku egon beharko litzateke. Beste alde batetik, guk energia berriztagarri eta ordezkagarriaren alde egingo dugu, eta bukatzeko zaborrari dagokionez, hondakinei dagokionez, guk zero zaborraren alde egingo dugu, eta hori posible izateko teknikarik baliagarriena edo eraginkorrenaren alde egingo dugu beti ere. Esan bezala, gure diskurtsoaren erdigunean kokatu nahi dugu erabakitze eskubidea, uste dugu jendarteko egokienak bagarela gai honetaz aritzeko beste eragile batzuekin batera. Nork hobeto lantokitako langileek baino hobeto ezagutuko dituzte bai bertako teknikak hobetzeko moduak hori gutxitzeko kutsadura mailak, eta inork langileak baino hobeto denboraz luzatu naizela ez.